Osa hori ateak zabaldu, kontu interesgarri asko dakartzagu gaur, Maite Goñi, arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, maikide izango gara, hurrengo minutuetan, bestak beste kontu interesgarri asko, eta apurtxu bete aurreko egunetan, mai gainean izan ditugun gaiei bide eginez, beste geldialdi bat, zenbat hitz egiten ari garen sarei buruz informazio, desinformazio, gerrak ekarri dituen, zenbat ertz, ezta? Zenbat ertz, eta gainera jarraituko dugu zoritxarrez honi buruz hitz egiten, ez? Esan nahi dut, zuk esan duzuna, denbora guztian ari dira etengabe gauzak sareekin, sarei lotuta, debekoak direla, bestetan onartzen direlako gauzak orain arte ez direnak onartu eta horrelako gauzak, ez? Nunbaitetik hasteko agian eta kontestuan pixka bat jartzeko, badakigu Errusian legea onartu berri dutela eta han gutxi gora bera informazioa edo beraiek pentsatzen dutena informazioa okerra dela, izugarrizko zigorrak eta bar. Eta horren ondorioaz, ateratzen ari dira hainbat enpresa, komunikabide eta bar, uzten ari dira Errusia. Baina, hortiken aurrea, gauz asko gertatzen ari dira, hortik aurrera. Eta bata da, Kremlinek eta Errusiak ensaiatu du, nola egin etena interneten, hau da, usteko isolatuta, Errusiako interneta, beste munduko, beste edozein esparrutik. Eta orduan, Runet delakoa dute, 2019an hasi ziren probak egiten eta ematen du arrakastaz ari direla, eta data klabea zen lehengo ostirala. Orain, begiratzen ibili naiz sare guztietan eta barriaia egin den efektibo edo zerbait, baina ez dago oraingoz agian hurrengo asterako gehiago jakingo dugu, ez? Baina, kontua zertan da kontua, esaten ari dira, ez egoteko erasorik eta hori hor Anonymous badakizu mezu bat jarri ziola otsaila amaieran, Anonymouseko Twitterreko kontuan, atera zaren, hor ikusten ari garen hori, mezu bat Putini bederatutakoa, eta esaten zion, minutu bat osoa, esaten ze gauzak egiten ari den, gizartean nola aldatzen ari den Putin, ze egiten ari den gauza horiekin ez dutela horrela utziko, orain arte, pixka gainetik pasa dutela, baina orain hemendik aurrera munduak, sareak, ez ezagunek indarra dutela horri aurre egiteko eta erasoak, zibererasoak egin dingo dituztela non nahi. Eta, karo, hemen ari dana gertatzen da mundu mailan zibereraso txiki, baino pila bat alde guztietatik eta asko eta asko beldur dira Errusian beraien gobernuetako webguneen kontra. Imaginatu, gauza bada banketxeak eta horiek ja refortzatuta edo indartuta dute infrastruktura guztia, baina beste kontu bada, gobernuetako zerbitzu guztiak eta horrek bai eragin dezake asko herrialde batean. Eta orduan egin dutena da, transizio digitalerako ministroak eta Rusiako ministroak esan du, beraien zerbitzarietan egon behar dutela webgune guztiek. Hau da, ulertzeko, nik adibidez daukat zerbitzu bat kontratatuta, nire bloga eta eukitzeko, eta zerbitzu horiek eukiditzakezu munduan edo zein tokitan. Eta estatu batuetan asko daude, Dreamhost eta bestelakoak, eta gero hemen ere baditugu gutxi batzuk, baina jendeak egiten du ez du erosten ze interneteko hori lausotuta dago, orduan edo zein tokitan dauzkezu zure hostina edo zure ostatua interneteko webgunetan eta bar. Eta orduan esan dute, Errusiako guztiek gobernuarekin zerikusia dutenek, denek egon behar dute Errusiako hostinetan, ostatuetan. Eta horretaz aparte, bideratu behar dira helbide guztiak, hemen .eus izango balitz bezala, baina Errusiakoetara. Eta hainbat beste kontu batzuk, esan dute, pasaitzak adibidez, denak berritu behar dira, orduan izugarrizko alertan Errusia osoa. Kronologia ulertu dugun, informazioa ohiko euskarrietatik kanpo iristen den momentutik, prentsa idatzi, irrati, telebista, zuk, erabide horiek gobernatu ditzazkezunak, ikitsi gara bera, olako gerragoera baten. Orduen, hortik kanpo doana eta sare sozialak izan aldira,
eta badirak, bori kontrolatu nahian aurreko unien hitz egiten genuen, Facebook ere ezin sartu, Twitter ere ezin sartu, Rusiatik, ez iristeko, gu idazten ari garenara, esate baterako. Orain, esaten gabiltzen dela, klaro, arago noa. Hori egin eta gero, eta gainera lege hau, nola informatu eta hori dana, hain gogorri izan da, klaro, jende hasi da, Anonymous eta barreta bar, da hurrengo pausoa bezala, batzuen kontra. mehatxatzen bazeuen kontra gu ez. Orduen, berak nahi duena, esaten gabiltzen nien, isolatu Errusia, zer da, interneta guztiz kendu, edo esaten zabiltzena, bertan badau, isolatu eta beste herrialde guztietatik. Baina beraiek kontrolatzen dute mugimendu osoa. Hau da, ezin dute erabateko deskonexioa egin, bestela herritarrek altxatu egingo lirateke. Eta orduan hemen badakigu ari direla, pixka trampati jokatzen ari direla herriarekin. Eta orduan egiten ari direna da, aldala, mantendu herritarrentzat zerbitzu batzuk, beste batzuk Twitter bezala mantxotuta, beste batzuk kapatuta, adibidez Facebook eta horiek denak, komunikabide batzuk fuera, baina gobernuko beste zerbitzuak eta horrelakoak egiten ari direna da, dena beraien kontrolpean. Orduan, pentsau zertaz ari garen hitz egiten, baina, Errusia ez da bakarra honetan, Txinan ere ikusi dugu, eta guain dela urte pila batetik, kontrolatzen da trafiko osoa, eta trafiko guztia bali badau, beraien daumenuan eta beraien zerbitzarietan eta legeak egin dituzte, beraiek datu guztietara bildu alizateko. Orduan hemen izugarrizko pelikula dago, pentsatu, hau, Rusian, Iranen, egon dira horrelako kontuak, dena den, ez dira modu berean eramaten ari, Txinan edo hemen Txinako gaitasuna ez da Rusian badakigu, betidanik interneteko kontuekin eta oso aurreratuta daudela, hor egoten dira erasoak eta askotan, hauteskundeetan eta askotan komentatu dugu, handik datoz eta badago jende pila bat horretarako prestatuta dagoena. Pauso bat aratago eman dute deskonektatzeko, edo beraiek, eta deskonexioa baino gehiago la deitu zaio, baino da, beraien kontrola ukitzeko denaren gainean, zer ikusten duten eta zerrez. Eta azkenean nahi dutena da kontrolatu ez herria ez altxatzeko gobernuaren kontra, ez ikusteko aldala TikToken eta beste sare sozial guztietan dabiltzan bideoiek bolo-bolo. Baina oreka bat mantendu beharko dute, nahi ez, ikusteko gero herriak ere zer esan handia duelako, ez, horrelako kontuetan. Orduan, horretan botoi gorria deitzen ari dira honi, deskonexioaren botoi gorria, eta ematen du ez dela erabatekoa izango, baizik gobernuari dagozkion gune eta bestelakoetan, eta itxitura hori ikusin behar, nik uste dut honi buruz jarraituko dugula hitz egiten, baina urrats oso importantea da. Gauza asko, beste dark webari buruz galdetu behar dizut, eta badaude TikToka esan didazulako, gain informazio hori eta ze bide bihurtu dan TikToka be, gerrako irudiak nolatuak iristen ari dira. Horrazteko, TikTokari buruz aiala, TikToka da lehenengo aldia, gerraia transmititzen dela, ez da inoiz gertatu, ez? Eta hori ere asko hitz egiten ari gara honen inguruan. Desinformazioa badago, nola ez, horrela, sare sozialak eta edonork egin dezake edo zer gauza bota. Gertatzen ari dena, hemen desinformazioa zaratago gain informazioa dagoela, eta aurreko ari lotuta. Hemen ikusten ari gara lehenengo pertsonan, gainera gobernuak, kasu honetan Ukrainako gobernuak eta Zelenskik beak izugarrizko domeinua du sare sozialetan eta berak deitu du gazte jendeari TikToken erretransmitzea eta bideoak eta gertatzen ari den hori alik eta gehien zabaltzeko mundu mailara. Orduan da lehenengo aldia da gobernu batetik eta gerran dagoen horretatik horrelako manejua dauken norbaitek beak ere, bere bideoak ere izugarriak izan direlako Zelenskirenak, hau da
zuzenean, kalitate txarrekoak, zaindu gabekoak, baina benetako informazioa gerra erreportari bat izango aliz bezala, hori presidente bat hitz egiten ari gara, ez? Orduan jende animatu eginda eta retransmititzen ari da momentukoa. Baina hemen pauso bat aratago goaz, ez dala bakarrik desinformazio hori egon liteke, ez egiten danean denen esku utzi edo jendearen esku ez, hemen dago atzetik inteligentzia soziala deitu izan zaiona, eta ez da bakarrik aurrekoan hitz egiten gendun hori agentzia horiek belinkat eta horiek ari direnak mapa horiek kontrolatzen metadatuekin, bombardaketan noiz gertatzen ari diren, non, momentuan dena, daude, mundu mailan osoan inteligentzia kolektibo bat horri aurre egiten. Eta adibidez, aurrekoan irakurtzen nion hori bati egiten ari zela eroritako pieza guztien inventario bat, adibidez, eta daude tankeak, bestelakoak, eta baino verifikatuta metadatuekin, eta horiek denak mapeatuta. Orduan, gertatzen ari dena oentxe bertan, oso harrigarria izaten ari da. Verifikazio horretan tarteka, feikak diren albisteak agertzen dira. Bai. Baina hori normala da gaur egunez. Adibidez, oentxe ikusten ari garen bideo bat oso birala egintzen, eta ematen zuen Errusiakoak hor ari zirela iristen terreno horietara eta hori gezurrezan eta fake news bat da. Gertatzen dena da, hainbesteko jendea dago atzetik eta kazetariak, bai modu formalean eta bai modu informalean, Mikhail Fedorov ministroak, Ukrainako ministroak ere jarri zion aurrekoan Elon Muski eskatu zion laguntza Twitter bidez eta baita IT ejertzito bat edo interneten dabilen jendearen laguntza eskatu du eta benetan jendea erantzuten ari da eta laguntzen ari dira, horrela beste gerra mota bat egiteko, noski horiek ez dute kenduko kazetari profesionalen lekukotza hori, edo ez dute kenduko arrisku hori daukenakan bertan bizitzen ari dan arriskua, baina bai honek oso potentea da irudi hauek ikusten ari garenak, bai komunikazio aldetik, eta bai gero ikusita nola aidan zabaltzen, zeleski biderkatzen, eta telebista guztietan, gobernu guztietan, sare sozial guztietan, eta nola ari diren bideratzen hori, ez? Ikusgarria da benetan. Apurtu bet gogoeta egiten egon gara, eta gainera egunotan, eta erasoak, klaro, Europako mugetatik gero eta gertuago, eta azkanien danok une oro geurartien izketa gai daukagu. Bertan egondan Euskal Telebistako kazetari batekin berbetan, Poloniatik bueltan, eta bera kontatzen zuen, ez da? Jendea nola ikusten zuen, eta desaten egon gara geu. Askotxu ez otedan. Zenbat, baina gero esaten zuen, klaro, baina espadaukagu horren beste, astu egiten gara. Bai. Azkanen guk, telebistako kanal aldatu eta jazta. Astutoko aukera daukagu. Pentsau, goatzen zea, COVID-aren asuntuarekin, etzegoen besterik, eta momentu batetik bestera jendeari etzaio interesatzen. Orduan, imaginatu izan dela 2 urtetako gauza ezin dira konparatu, baina bai mundu mailan izan duen eraginagatik, hildakoak eta barrez, COVID-arena gaur egun iaia inori, telebistan ipinita bali badago zerbait horren inguruan, seguruena katea aldatuta guzti egingo dugu askok. Orduan, hemen ez gertatzeko hau edo ez erortzeko pixka bat horretan ez, lausotasun horretan edo ezkutuan ez geratzeko, hementxe daukagu eta da gaur egun bizitzen ari garen momentua. Prestatuta daukagun gidoian saldotxu bat egingo dugu, gero helduko diogu gaiari berriro be, bestak beste lagun bat daukagulako zain aspalditik, baitanek ungituren gana noa, bestak beste, 22. korrika, martxoaren 31. aurrera, apirilaren 10. egingo da Amurrio Donosti. Ikusten zaitxut, arratsaldeon, Maitanez, emoduz? Kaixo, arratsaldeon. Zain Maitanez, eskerrik asko, hor zain egotiarren. Bestak beste, korrika virtual bat be egongo da. Maitek aipatu nahi zeidan, korrika virtual egongo dela, eta hemen arduraduna, korrika virtualaren badabiltze gehi irauntxean korrika virtual egiten. Zer da gitxi gora bera, Maite? Jesus, guantxe, azalduko digu asko ez hobeto. Ez da errixia, ulertzea zer dan korrika virtual hori. Ez pentsadanik erostea kilometro bat digitalki egiteko, eta ez hemen daukagu Discord,
hemen hasten dira gauzak eraikitzen, errealitatea izango aliz bezala. Bueno, askotan hitz egin dugun bideojokoen antzeko zerbait hori modu digitalean eta korrikarako pres. Baina nik uste honena Maitanek azaltzea izango. Martxoaren 25ean korrika virtualak Euskal Herria zeharkatuko duelako. Claro, korrika virtualak Euskal Herria zeharkatzeko herriz herri, virtualki, zenbalan, atzetik, Maitane, zer egiten duzue? Apurtxu bete gamer hauntxean, zeuen sorrerak gogoratuz, apur bat sorreran badau, euskera bideojokoetara ekartzeko gogo hori, ezta? Bai, hori da, Gamer Ontzi elkartearen helburua bideojokoak eta uztartzea da, eta hori hainbat modutan egin dezakegu, eta kasu honetan AEK-arekin daukagun elkarlan polita hau martxoaren 25ean ospatuko dugu. Gutxi gora bera pistatxo batzuk egutzi dituzu, ez da zer den korrika virtuala. Horretarako hasteko Minecraft bideojokoa ezagutu behar dugu. Minecraft bideojokoa jadanik 10 urte dituen bideojoko bat da, eta oraindik jarraitzaile pila bat dituena. Eta gamer hauntzia bere astapenetan jadanik interesa zeukan bideojoko honetan, eta garai horretan Euskal Herriko mapa bat osatzen eta eraikitzen hasi ginen. Eta aurtengo korrika, aitzaki hartuta, Euskal Herriko mapa hori osatzeko asmoa izan dugu, eta horretarako auzolan bat ireki dugu. Zer esan nahi du auzolan hau? Euskal Herriko mapa jadanik hasita zegoela, hainbat hiri jadanik prezeudela, baina aurtengo korrikarako nahi izan duguna izan da, 7 hiriburuak eta beste herri batzuk osatu, eta apaindu eta dotoretu. Besteak beste, asteburu honetan onartu behar dut lanean izan naizela Minecraft zerbitzarian eraikitzen, eta besteak beste Bues Arena Gasteizen eraiki dut, ere mazti batzuk jarri ditut Arabar Errioxa imitatzeko. Zer gehiago, Maulen egon gara pila bat eraikitzen, Eliza ere eraiki dugu, eta esan bezala auzolana irekita dago, martxoaren 18 arte, eta animatzen dugu Minecraft zaleei bertatik zerbitzaretik pasa eta eraikitzera. Ikusten ari gara Maitan, ez duke bialdutako argazki horiek, ez da? Asteburuko lana eta nola egiten ari zareten, hemen zeuen beste helburuetako bat badalako Euskara ekarri bideojokoetara komunitate bat sortu, eta azkenien komunitate bat sortzeko, elkarrekin jolasteko eta elkarrekin gauzak osatzeko eta eratzeko, auzolana, klaro, deitu duzuen auzolan hori ezinbesteko izango da. Baten batek parte hartu nahi badu zer da zeuen gana sartu eta jazta, ez da? Zeuekin harremanetan jarri. Bai, gure webgunetik pasatzea, besterik ez, eta bertan aurkituko duzue albistetxo bat, eta albistean zerbitzariaren helbidea daukagu. Zerbitzariaren helbidea da korrika.gamerhauntzia.eus, eta hor sartuta, hasi gaitezke eraikitzen. Ez da errezkoa izen ematea, eta baldintza da, errespetuz jokatzea, eraikitzea, Euskal Herriko mapa eraikitzea, eta batez ere Euskara zaritzea. Eta egia esan, parte hartze desente daukagu, adibidez, asteburu honetan Grua Karola Bilbon eraiki dute, eta izugarrizko lana dela onartu behar dugu. Ikusten ari gara, bai? Bai. Eraiki zutenean, ikuste dut guztia, geratu ginela hitzik gabe, izugarrizko lana delako. Ni pertsonalki ez nintzateke gai hori egiteko, zehaztasun horrekin, ez da? Eta politena da zerbitzarian sartu, eta proiektu batekin. Adibidez, asteburu honetan Bues Arena eraikitzea erabaki nuen, hasi nintzen, eta batean agertu zen beste erabiltzaile bat, eta galdetu zidan, zertan ari zara? Esanen, hemen nago, Gasteizen Bues Arena eraikitzen. Eta, lagunduko zaitut. Eta pixkanaka azten gara koordinatzen gure artean, elkarlana sustatuz, eta hori ere polita da, ezta? Euskara zaritzeko espazio virtuala hau eraikitzea, eta bideojokotan. Maitane, hori galdetu behar dizun, Maitane, ia nola egiten dezuen koordinatzeko, ez? Edo izango da, suposatzen dut, korrikaren pasaizo guztiak nahiko dira irudikatu, ez da? Batez ere, ez bakoitzaren norberaren herria eta hori guztia, baizik aldala, korrika pasatzen diran toki horiek, edo nola doa?
Bai, bueno, horrek Minecraftek dituen mugekin noski. Bai, hori da. Guk mapa bateratu dugu, nahiko handia dena, eta asmoa da 7 hiriburuak eraikitzea, baina gero beste norbaitek bere herria gehitu nahi badu ibilbideari, bai eskatzen dugu identifikagarria izatea, ezta? Adibidez, badago Zuiako gaztelu bat hori inguruan, Amurrio, nik uste dut aste honetan Amurrio pixkat doktoretu beharko dugula, azken finean, Amurriotik ateratzen delako korrika urten, ezta? Eta bai saiatu gara ibilbidea errealista izatea edo gutxienez orden berdina jarraitzea, ezta? Amurriotik irten, Amurriotik Gasteiz ingurura pasako da, eta bukaera Donostin izatea. Ikusten ari gara irudi horietan, esate baterako Iruñeko udaletxeko plaza, igual azalako, zego goia, bertan txupinazuek jaurtitzen egoteko, hau berez, maitane, aurretik zetorren lan bata, korrikari esker, Baskanien da korrika virtualari esker, aupada bat eman nahi zaiona, gero hemen geratuko dalako bai. Esan nahi dut, Euskal Herriko mapa virtual bat eginda badago, askotarako izango da, bideojokoetarako izango da, jendeak erabiltzeko izango dau bai. Martxoaren 25 ez zer da zehazki, pentsatzen dut, hemen nerabiek eta hau dana badakitzen, nire hilobiek 7 urtekin Minecraft sardan badaki, eta neuri kostatu gehiago, baina esate baterako maitan, martxoaren 25ean bat egiten duenak, zer ikusiko du, hemen ibilbide oso ikusiko dalako 360 gradutan mapa virtual honekin, Twitch bidez jarraitu izango da, zein da antolatu dana, edo zein da helburu honen guztiarena, egun horretarako? Martxoaren 25ean 2 modu desberdinetan parte hartu dezakegu. Bata da parte hartze aktiboarekin, hau da, zerbitzarian konektatuta eta benetako korrika virtualean parte hartuz, eta bestea modu pasiboan, hau da, ikusentzule bezala. Ekintza guztia Twitchen bitartez ere emitituko dugulako Gamerauntziaren Twitch kanalean. Ekintza aktiboa, nolako izango da? Alde batetik korrika egingo dugu, esan bezala eraiki dugu mapa honetan, eta gainera 10 kilometro banatuko ditugu, eta lekukoa eraman daiteke korrika honetan. Zozketa bat egingo dugu, bai, izena eman duten lagun guztien artean, zozketa bat egingo dugu, eta 10 lagunek lekukoa eramango dute, eta joango gara pixkanaka pasatzen. Horretarako, auzolanean bai beharrezkoa da trebetasun eta sormena garatuta izatea, baina korrika egiteko ez. Besterik gabe, konektatu zerbitzarira eta guztiak batera lekukoaren atzetik korrika egingo dugu mapan zehar. Eta gero bai eskainiko dugu denbora minijoko batzuetan aritzeko. Azken finean, elkartearen helburuekin bat eginez ere euskaraz jokatzeko tartea izan nahi dugu eta Minecraften aritzeko minijokoak olako espazio berezi batzuk dira, ez ditugunak beti zabalduta, bakarrik ekintza konkretuetan. Eta hori izango da asmoa. Gainera, izena ematen duten guztien artean oparitxo batzuk zozketatuko ditugu, beraz, oso ondo, Maitane, beste kontutxo jautzi zu hemen gaudela propaganda egiten, ez? Twitcheko kanala zuena, nik uste dut importantea dela, batez ere bultzatzeko horrelako lan izugarria egiten ari dira, bideojokoak eta euskararen inguruan, badago mugimendu bat eta nahiko genuke hemendik ere lagundu, ez? Pixka bat jendeari sardadila Twitcheko kanalean, bakarrik da Twitch sartu eta Gamerauntzia topatzea bilatzailean eta hortxe egongo dira. Eta egiten dituzte gauza oso interesgarriak. Lehengo egunean egon zineten baita hor retransmisio zuzeneko batean eta egon nintzen ikusten saltxeatzen pixka bat, baina zer egiten dezu Twitcheko kanalean ere? Ez eguzu pixka bat? Bai, guk gure Gamerautziko Twitch kanalean eduki orotarikoak zabaltzen ditugu, baina beti ere bideojokoen inguruan. Adibidez, podcast bat, irratsaio bat grabatzen dugu, 2 astero, ere zuzenekoak egiten ditugu besterik gabe, bideojokoetan jolasten, batzutan antolatzen ditugun txapelketak ere bertan ikusi daitezke, kasu honetan adibidez auzolaneko lehenengo eguna ere zuzenean zabaldu genuen, eta batzutan eduki bereziak ditugu. Adibidez, emakumearen nazioarteko eguna aitzaki hartuta, aurkezpen bat egin nuenik bideojoko baten analizia genero ikuspuntutik.
azken finean edukiak euskara sortzea eta gai orotarikoak lantzea ezinbestekoa delako, eta adibidez emakumearen eta genero ikuspegiaren kasuan estereotipoekin apurtzea beharrezkoa delako. Bai, neskak jolasten, erakutsiz, eta bai bideojokotan adituak diren emakumeak ere ahotsa emanez. Bai, oso garrantzitsua, ze horrez du guaztu behar beti salaketa horiek daudela, bideojokoen inguruan eta bai enpresa horietan emakumeak pixka bat alboratuta, zokoratuta eta barre. Orduan egiten dan guztia ongi etorria da. Bueno, besan dugu auzolana egiteko deia luzatuta eta besteak beste lanak aurrera egin ala, martxoaren 25ean korrika hasi aurretik, korrika murriotik abiatu aurretik, korrika virtuala egiteko aukera, lekuko eta guzti, lekuko eramatie baino, bueno, plazer handiz erik ez dagoelako bizitzan. Maitane, plazer bat zu ezagutu eta zurekin berba egiteko aukera bizatie. Zu berdin, eskerrik asko. Eskerrik asko, Maitane. Bortxe, gamer hauntxeak dakar, korrika virtual hori eta ipagarria, beste pausutxu bet, ezta? Bai, eta oso garrantzitsua ez bakarrik korrika virtuala bai, baina gero urtean zehar egiten ari diren lan guztia, eta berak kontatu duenez, bai, ez bakarrik emakumeen inguruan, baizik euskararen inguruan, duela gutxi ere Mario Bros euskaratu dute, eta horrelako ekimenak egiten dituzte etengabe, eta guretzat ezinbestean, gure lehentasunen artean beti euskara ingurune digitalean beti dago bideojokoen alorra, ezinbestean. Bueno, esaten egon gara, eta besteak beste hortxe bideoetan eta TikToken eta gerren artean jarri dugun gaia izan da korrika virtualarena. Nahaztuko zaigulako, geure eguneroku eta geure datorrena eta geure bizitza pandemia eta gero, 2 urte eta gero, korrikara ateratzeko aukera izango dugulako. Baina esan dakoa eta borobiltzeko nekin entzuten genuen bebai, Maite, aurreko ostiralien okerrezpan hau, asteburu baino lehen lauzan, Facebookek onartuko zituela gorroto mezuak, Errusiarekiko gorroto mezu horiek. Bai, oso kuriosoa izan da, ez, mugimendu hau. Justu esaten ari gara azken urtetan gauza kontrakoa. Facebookek salatu egingo dituela, ez dituela onartuko, blokeatu egingo dituela, erabiltzaileak gorroto mezuak direla eta hori ikusi dugu hauteskundetan eta orain kontrako jokaldi egin du gerraren auzi honetan guztian, ez, eta eman du aukera, edo emango du ematen ari da aukera, inguruan dituen herrialdeetan, bai Putin eta Errusiako gobernuaren kontrako gorroto mezuak zabaltzeko, eta gure berrikuntza bada, esan nahi dut, justu engindoa zen kontrako bidean, ez? Kontrako norabidean. Guen, ematen du gauzak utziko direla, inungo zigorri gabe edo bloke hori gabe edo normal, horretarako egon beharko genuke Putinen kontra zerbait esateko eta Facebook eta Instagramen eta inguruko herrialdeetan. Bada ez dakit honekin zerbait lortzen dan edo ez dan zerbait lortzen, baina errealitate hori islatzea eta jendeak duen momentu honetan gorroto hau zabaltzea eragingo du, eta batez ere aldameneko herrietan jasatzen ari direlako etortzen ari diren jende guztien miseria guztiak ikusten, zentralizatzen, kanalizatzen, laguntzen ari direlako, ez? Orduan ematen du horrekin edo hori nolabait bultzatzeko utziko dituztela horrelako mezuak bideratzen. Jakin nik Zorokeri bat, neuk ere ez dut. Ez dut ikusten oso garbi. Neuk ez eta gorroto mezuak, elirateke onartu behar. Beste neurri batzuk, batez ere Facebooketik, Facebook edo metangandik etorrita, hobeluke bere borroka jartzea baita neskan, erabeak eta beraien buruari, hemen behin baino gehiagotan komentatu ditugun, badituztela datuak, ze kalte egiten dituzten hainbat sarek eta hainbat ekintza sare horietan. Horretara bideratu beharko lukete bere energia gehiago. Zalantza barik. Amaitzeko, eta gaiarekin amaitzeko, bestak beste Wikipediako horri bat, esan didazu, ikusi nahi zenuela? Bai, izugarria, pixka bat leno komentatzen genuen horrekin, Wikipediako modu kolaboratiboan idatzitako horri honetan, 2 ordu baino gehiagoko informazioa dago denen artean. Eta hori da pixka esaten genuen inteligentzia sozialaren baitako datutegia eta nola biltzen ari dan, ez? Etengabeko egunerak eta horiek harrigarria da
noraino iritsi dan informazio hau, eta gero bestea ere zintzilik utzi diguna da, Twitterren kasuan, nola moteltasun horri aurre egiteko edo akaso ez baldin badute uzten sartzen Twitterren, ze informazio oso garrantzitsua zabaltzen da Twitterren bidez, bideratu dute dark webean edo deitzen dan horretan, beste metodo batzuetatik, Tor nabigatzailea erabilita eta bar, eta izan barren .com helbidetatik sartuta, .onion horretatik eman dute helbide bat, baita eta gero jarraitu dute Facebookek eta abarrek eta BBCek ere, eman du bere dark web horretan .onion estentzioarekin edo helbidearekin ematen du aukera sartu alizateko blokeatzen ari diren webgune horietan. Osa, esan nahi dut hemen txedijola. Trikimailu bat alde batetik, besteak beste batetik, eta oraindik ikusiko ditugunak. Zalantza barik. Maite Goñi, eskerrik asko, gauza polit bat daukagu orain, beste bat? Bai? Eta ez da agurtzane, masa, agurtzane gero, etorriko dalako. Agurtzaneren gana joan aurretik, historia polit bat, bestak beste dokumental bati buruz hitz egingo dugu. Latxariak, Maite, garbitzaileek, errekatan dibiltzen zienak, Bilbon egoten zien asko, eta Euskal Herri osuen. Ezinbesteku esan euren lana, noski familiaren osasunerako, zer esango dugu, bizikalitaterako, gizarterako ezinbesteko lanak, isildut egon direnak, eta orain bestak beste sortzaile gaztei esker, bargia ikusten ari direnak, latxariak. Arratsaldeon Iazki eta arratsaldeon ahosago etxean ikusten ari zareten guztioi. Gaurkoan dokumental batetaz hitz egingo dizuegu. Latxariak du izenburua eta zertaz hitz egiten diguten dokumental horretan? Nola laburtu? Emakumeak, lana, lan gogorra, gure istorioa, bihotza eta batez ere eskuak. Zatozte. Latxarien eskuek lanaz, beharraz, arduraz eta kemenez guztiak daude. Ez dira inola ere esan nahirik gabeko eskuak. Kaixo, Esti, nere zain, ze moduz? Zelan Iban? Ondo, eta zu? Men ondo, justo. Kartelakin eskuan, latxariakeko zuzendaria. Bai. Esti, zer da latxariak? Latxariak da, engendun dokumental bat, azkanien azaleratuteko apurtzu bet, emakumien lana, emakumien hori bidie, ze askotan bai egiz edala, lan asko egin gendule antzinan, eta agian apurtzu bet hori ekarteko ona, 13 emakume aukeratu genduzan, edo eurek etorri ziren gehien bat, eta egin genduna zen dokumental, reportaje antzeko bat latxarieri buruz. Esti, nik eskuak aipatu ditut, esku askoren artean eginiko lana da, ez da, zuk ematen duzu hemen aurpegia zuzendari bezala, baina neska gehiago zaudete atzean. Bai, guk kontientzia arte taldiek, kolektibuek, gara hori 4, eta, bakotzak beteten dau eginkizun bat, ez? Ni nahi zuzendaria, zuk esan dozun moduen, taldien dakun Marta Brancas izan dana historialaria eta latxariakeko dokumentalan apurtzuet historia berak ez dakit, eraiki edo zuen edo asko bilatu zuena, gero daukagu Argenis Meza, eta berak zentzu horretan egin dau artearekin lotura gehiago duen hori sentsibilitatea garatu, ez? Gero Irune badaukagu be, emakume modura produkzio lanetan egondana, ze azkenean hori be bai oso garrantzitsua da, eta ni neu azkenean dena artikulatzeko naiz eta taldeko lana izan. Itzordua hemen Bilboko erdigune Kastainos kalean egin dugu, trafikoa, autobusak, kotxiak, eta eraikin honen parean, zergatik? Bai, hau, hemen egin gendun, geure lehenengoko proiektzioa ez, aurkezpena latxari dokumentalari buruz, eta oso guretzat garrantzitsua zen, pizka bat haulen lavadero edo latxarri publiko bat izan zelako, eta pizka bat horredi oroitzapen modura edo pizka bat errefortzatzeko, hemen erabaki genduen egitea, ez? Zemat urtetako emakumeak elkarrizketatu dituzue? Ni baino 2 generazio atzerau, okintze kontuen nik 84 naizela, nik askotan dinotez, neure amuman garaiko emakumeek izan zirela,
egize da asko garbitu izan zutela, eta beste batzuk ikusi, ez? Azkenean txikitan ikusi zutena izan zen, eta bai, gelditzen dira, baina egia da, dokumental honekin egin duguna izan da, aztarna bat sortu, ez? Azkenean eurek joango dira, baina hau geldituko da. Zuek dokumentalean, batez ere Bilbo inguruko testigantzak batu dituzue, baina errealitatea Euskal Herri osokoa izan da, ezta? Bai, egia esan, azkanean bai badala, emakume denak garbitu izan dute, eta orain garbigailua daukagu, ez? Eta 5 minututan jartzen dugu, eta ez da ezer gertatzen, baina garai haietan, azkenean higienea ere, gauza latza zen, ez? Ez da orain bezala. Orduan, bai badala, gai oso generalizatu bat, emakume asko, sentitu aldirela islatuta honekin, baina guk Bilbo aldean, Zeberetze, Zorroza, Olabeagako latxariak eta hemengo ingurukoak hartu ditugu, bakedanokoa izan ezik. Latxariak dokumentala ikusteko aukera duenak, zer aurkituko du edo zer entzungo du? Zer aterako du hortik? Azkenean guk errealitatea salartu dugu, ez? Zelan bertan, garai horretan, garbitu behar zen, udan, neguan, urrotxarekin, azkenean horrek baldintza horrek, bai ematen du, latxarrietan zeuden emakumeak lan gogorra egiten zutela, ez? Batzuk egia da, ogibide modura zutela, adibidez, Olabeagako zonaldean, Bilbon noruegarrak etorten ziren. Orduan, adibidez haiek garbitu behar zuten erropa eta latxarieri ematen zizkioten. Beste batzuk, euren etxeetako erropa garbitzen zuten, orduan ez zuten diru ateratzen. Beste batzuk dirutxoa ataten zuten horrekin. Adibidez, Zeberetzen bai kontatzen dute, ez? Nola haiek esnea eramaten zuten Bilbora, baina gero aprobatzen zuten eta dirua zeukan jendearen arropak hartzen zituzten eta horrekin dirutxoa ateraten zuten. Baina toki horiek aldi berean lan gogorra egiteko tokia zirela, baina aldi berean baita ere emakumeentzako bilgune tokiak bihurtu zirela denborarekin. Hori kontatu dizue baita? Bai, orain espazio publikoak mistoak direla, ez? Baina ulertu behar dugu antzinan agian emakumeen espazioa publiko bezala ez zegoela, ze emakumeen errepresentazioa etxeetan zegoen. Orduan egia da, latxariak espazio publikoa latxarrietan zutela, ez? Eta hor bai emakumeen espazio hutsa zen. Asko kontatzen digute zelan han ez ziren gizonik egoten. Orduan, hori ere bai badala emakume kolektiboaren gune bat. Eta egia da, asko laguntzen zirela euren artean, ez? Adibidez, gauza pisutsuak eramateko, mantak izarak eta hori, bai edo bai hirun artean egin behar zuten, ze azkenean pisu handiko gauzak ziren. Eta orduan bai sortzen zela hor, ez dakit, emakumeen indar antzeko bat, ez? Oso polita da ikustea zelan haientzat ez dela zeozer garrantzitsua. Guk kontutan hartzen dugu eta oso garrantzizko gauza bat dela uste dugu eta azalaratu behar dena. Baina egia da, elkarrizketetan agian batzuk galdetzen zutela. Baina hau benetan garrantzitsua da, atera behar dugu edo, bai, garrantzitsua da, ze hau jendeak ikusia behar du, egon dela, ez, egon zela, barkatu, eta orain naiz eta ez existitu, bai izan zela lan bat zuek egin zenduela eta kolektiboan, sozietate edo gizarte honetan, ez dela ikusi edo ez dela argitaratu edo. Dokumentalarekin hasi zarete, emanaldiak egiten, nolako harrera izan da? Eta garrantzitsuena, parte hartu dutenak zer esan dute? Horren arira, hemen egin gendun lehenengo proiekzioa, ez? Eta haiek etorri ziren, orduen oso pozik, batzuk negar egin zuten, ez? Hori azkenean kontaten zuten, egia da, agian orain konturatzen naz, zelan zelan genbiltzan gu, latxarrietan, zelan pasatzen genduena eta hori dana. Orduan nik uste dut proiektuaren prozesuaren barruan hori ikustea euren gandik oso polita izan dela, ez? Feedback moduko hori. Haiei asko gustatu zaie gu ere, azkenean zuk esan dozune, artikulatzeko esan erraza, baina oso garrantzitsua zen guretzat haiei gustatzea edo.
Da orduan hori egin gendun, hemen daukat Iban, erakusteko, bueno, zuentzat ekarri dut, Hau, eta egin gendun, bueno, haientzat opari antzeko bat, eskertzekoa pizka bat, euren testigantzak eman izana, eta ez genekien zela egin. Orduan, beno, egin gendun, hau, latxariak jartzen du hemen, dokumentalaren izenburua, eta beno, da jaboi bet. Oso ondo zen esaten zuten. Hau zer da, orainik garbitzen jarraitzeko, ezakitze? Eta beno, ez, azkenean gorputzerako eta bai erabili daiteke, ez? Baina beno, bai, izan zen, opari bat, bueno, orain zuri ematen dizudana eukiteko. Eskerrik asko. Eta emanaldikin jarraituko duzu, hurrengoak non? Bueno, hurrengoku da ostegunien, 17 eguna, eta da 7etan Abandoko zentro zibikoan. Eta Bilbotik irtetzeko asmorik, aukerarik, edo dokumentalak oihartzuna hartzen duen heinean, suposatzen dut, bideak zabalduko zaizkizuela? Bai, bueno, hortik aldetik, okingo dugu Buian, Mazustegin bebai izango da, eta gero, Bakedanon egon garalez, hor ere egingo dugu proiekzioa. Oso pozik gaude, ze azkenean harrera oso ona izan du, emakundek ere, holan, asko gustatu zitzaion eta lagundu egin digu gauzak zabaltzen. Eta beno, hemen egoteak era batera egiten du jendeak gehiago jakitea eta azkenean zabaltzea, ze benetan uste dugu dela lan bat emakumezkoa azalaratu behar dena, eta gehien bat memorian gelditu behar dela, historian gelditu behar dela, eta beno horregaitik egin dugu. Eta zuek, egileok, zuek zer atera duzue dokumental honetatik? Atera dugu gure gizartean emakumeak oso indartsuak zirela, eta askotan ez daudela bizibilizatuta, ez? Bai, orduan nik uste dut hortik aldetik mota honetako erreflexio asko atera ditugula, gero hurbiltasun hori lortu dugu eurekin, askotan ez da erreza edo kamera bat aurrean jartzen dozunean, jendea bakizu aldatzen dela edo. Baina, lan horrek hurbildu gaitu eurei eta guk ere asko ikasi dugu. Eta egia da, hain hurbiletik bizi izan dugula, gero azkenean nik ere galdetu izan dudala etxean, ez? Jo, eta amuma, zuke zelan garbitu dozu edo bermion zelan eitzen zan. Orduan, nik uste dut erreflexio horrekaz, ez? Zure familian edo zure atzean egon diren emakumeak ere kontutan hartzen duzula edo dituzula, eta hori ez dakit, oso polita da, eta nik uste dut denak egin beharko gendukela batzuetan ikusmira horrek atzerantz, ez? Estiba, placer bat izan da, zurekin hitz egitea. Eta orain espero duguna da, latxariak dokumental honek oihartu nahi izatea, eta zuek indar horrekin jarraitzea mota honetako proiektuak aurrera eramaten. Eskerrik asko. Zeuri. Eta gaina opariarekin etxera. Eskerrik asko bikote, agurtzen hormaz, arratsaldeon. Arrastion. Ze garrantzitsua, erropak garbi, osasunerako, bizitzarako, familiarako eta gizarterako, Zelango lana. Etxen zeurien, honek androk, ezta? Eta guk ez dugun beharra lan. Labadorak ipintzen dugu. Hala ere lana badaukagu, Bai. Geure buruari buelta moten bai askotan. Bai. Nipetzean dut hor dauela asunto. Buelta moten edo sekieran beste izpilu batzuetan aditzuten. Erakatsi digute, oso ondo ezita gaude danok. Emakume izan da, oso ondo ezita gaude buruari bueltak emateko eta perfektuak izateko danatan. Bai. Albiste bat abia puntu. Zein. Albiste bat, Feroz sarietan nagurtarrile maieran daun, hilabete pasatxo, bestak beste, emakume batek saria jasoko du, emakume nagusi batek saria jasoko du, Petra Martínez da bera 77 urte ditu, eta saria jasotzien... Dando toda la seriedad, lo maravilloso que para mí ha sido. Lo más importante es haberme masturbado delante de mucha gente. Ez da oikoa, masturbazioari buruz hitz egin zuen. Bueno, berak pelikulan, eta esaten du, La vida era eso pelikulako aktorea. Bestak beste, Gidoia eta irakurrita oso ondo dauela, baina, klaro,
masturbatu eta bera etzala usartuko hori egiten jendaren aurrien, eta etzuela onartzen esan zion, bere representanteari, eta bestik, bai, egin. Da gero esan du, ze ondo, beldurra kendu, tabu hau gainditu, eta jaurain egiten dut, eguneroko gauza bat. Hori da, bueno, niri iruditen jatea gauze bizek, ez da, alde batetik, bueno, hiru gauze, alde batetik, kapaz izatie, inoren aurrien kamarak deko zuzela gainean, eta ganera zure bizitzan ez tanagon oninik arren barneratute, masturbatia hor danon aurrien. Ja, horrek, bueno, irudituen jata, txapo, zenbateko egun ikasteko. Eta gero esati utzek, ezta? Esatia, aldarrikatzea, eta danon arrien esatie, eta ganera, diskurso horretan, zenepe bai entzun duen, gero, beren harremani buruz egiten da berba, beren gizonaga zelako harremana dekon, eta orduen, bueno, hor gauze pilo azaltzen direo, noren harremare buruz, ez da? Gizonak esaten diola, etorri lo, da bestek, baitxan sofan nago ondo. Sofan nago ni ondo, ez da? Topetan bere lekue, bere gozotasunderako, ez da? Eta zelan, aldatuen behar dugu zen zelan, izpilu horrek eta egite horrek, betikoak eta eredu horrek, ez da? Eta gero, zelan beronek, zer horrek, eraten duela beren bizitzari, masturbazioa, eta hori jartzen deu, leleongo ligako geuze moduen. Baina gurtzan, helen esan zune, aktorien hain neu, pentsa, egin dut papel hau, kostata, seguru, esaten gabiltzena. Eta gero, saribanaketan enuke hau esango, kostata lotxatute, neura dinarekin, hogeta morrute gitxeu, eta esaten du, pentsa, esaten dut nik, zailago izango da emakumonentzat. Pues, ara, oin izan duzule, oin etorriata gauze bat, hau bapatien etorriata. Dinot, karo, guteko irudibet hori bat askotan bete itzen dana, eta beste batzutan ez, zelan emakumiek, beren edadeko emakumiek ez direla izen ez direla masturba, o ez tekizela zer dan hori, bagoaz errasapel kartera bermeora, segurantzen beste zeuzer esango euskuen hainbat andrak. Bai, irudi hori dekogu. Bai, zure edadeko nonok, ez masturbatzea bere burue, igual lotza gehiago ikuko zenduken zuk, berak baino. Segaitzi zuri bai, suposatzen dutzugu, zu bai masturbatu beharko zinela. Bai, berak dekon adinegaz, ez. Orduen hor dagoz, aurreritzi pilo, sexualidaden bizipena eta zelan norberak eraikuntza hori egiten dagoen biografian ziar eta geuse asko ikasten dugu zen, beti dekogu ikasteko. Eta beti dekogu igual gure beldurra, gure lotzak, igual ez goaz gure gizarteagaz batera, edo eredu batzukaz batera, eta hori bekoste etzen jako, ez da? Orduen hori, justu etorria eta hori. Baina lan dabe, hori ez pasan izango lan be, uste dut oso gatza dela, inoren aurrien, norberaren pentsetan doguzenak, direna gure aulesiek, kako txartean guztia, oso indartxo izan barzara hori esateko. Bitu zeri buruz berroetan gauzen, 2021 urtean, masturbatzen dela dinon emakume bat, ten ausardiaz, oso ausarta izan dalako, aktore hau. Bai, bai. Da gero ze pudore gitxidakun, beste gauze batzu buruz berba egiteko gauza oso krudelak. Direnak, bai. Direnak esateko eta berreta bat. Eta ganera, bebai niri batzutan pasetan jata, ausardi berbari bebai, ez da, ni bebai erabiten dut olako kasuetan, zelako garrantzia emoten dut zegoen, ez da, emoten dugu izan bergarela danok ausartak, eta igual ez gara be, eta ez da pastan ez ebez. Bai, berari esker, pues, kaso honetan hainbat androk, dino jo, pues, haber zer dan hori, edo segaitxik ez, edo zer da niri kostetan jatena, edo segaitxik ez dut nahi. Ez da horren beste zein behar doten, baizik eta gure doten ala ez, edo ze behar dekoten horrena, ez da. Eta gero, bikotekidea baldin badekot, zelan partekatu nire erotikan aldaketa hau, pues, nire bikotekideaz 40 urte emon dugu zenien, ja, edo 50. Ez da bardin 10, 15, bostetik bost edo. Ez
Patien igual zeusara aldatuta da hor. Ja, baina hori bagoz ikasten, askotan hitz egiten dugulako bagoz ikasten hau pausuz pausu dure, Bai. Eta orain arte baliogarria izan dena bikote baten be kontuz, hemetik aurrera, eta aldatzen joan behar dela, bueno, zalantzabarik eraikuntza bat dalako, bizirik dagoen kontu betalako bikotarena, isilduta dagoen kontu bata, masturbazioarena esaten gabiltzena, tabua izan dena momentu askotan, zergaitik da hain garrantzitsua sexologo moduen galdetzen zut, honelako ikusgarritasuna, honelako albiztik jasotzi eguk. Eta ganera berak egiten dauen moduan, ze batzutan igual ez da bakarri zer esaten dugun, nondik esaten dugun, batzutan emoten dugu nik dakit edo inen berda, edo holan izan berda, bai berak egiten duen lekutin da hain sakonetik eta beren barrutik eta beren egondan leku horretatik, nik uste hori ailegetan dela oso modu indartsuen, eta binkula hau eitzen gara beragaz, entzun eitzen dutzegu esango dauena, eta irribarre bategaz, berba egiten dugu berataz, eta nik uste dut hor danok identifikatu genkela gure burue, eta ganera ikaskuntza moduen izan dela, ez da izan, bueno, inen biot, ez esan da, bueno, a ber, zer dauen hemen, poltipanu ametik, eta hau, eta besti topadot, eta hoi zer da nago, ez da? Eta hor dago jokoa, ez da, hau etxen basu, hau lortuko duzu, eta orduen orgasmu, ez. Nik uste hori da beren balizioa. Etie, berana, ez da? Eta hor gero bakotxak entzungo dago, eta esango dago, pues igual ezen barekin horri, pues igual zaituko na zeusetan. Eta zeusetan igual da bakarrik. Beren gorputzen zutie egun baten, edo laston dutie beste era baten, edo niri uste dut, igual hau guzteko jaztena, edo ez. Bueno, eta gara askotan esaten duna eta esan dugu, eta hau zientifikoki horrela da, hau oso ona da osasunerako. Oso ona. Pilak argetan deu, pilo, gure gorputzeko autoestimorako behoz ondo dau, ze bardin da, ze pisu dekozun, ze alte ezaren, ze kolore dekozun, ze maturte, ze matximur, diru dekozun, ez dekozun diru, osea, hau gurea da, eta gure onerako da, errelajantie da, gozamenak hartzen dutzu, eta batez be, espasara tematuten. Ze tematuten bagara horregazen beste gauza batzuekaz, ez tozku urtengo. Zera, honek behar deu exitazio punto bat, hau da, ze gustaten jaten zelan, ikertu, sorpresa, behar deu bebai arakatzea beste modu batzuetan, edo betiko moduen, topaen behar dugu, topeu eta hor bilur barik, eta gero bestalde batetik errelajata egotie. Ze pentsetan banabil non horretorko da, hau ez jata guzteko, bikotekide agartuten badate egon, edo umie, edo amaman bolineti, batetaki, pues ez hau, ondo, tranquile egon berzara, edo, agurtzan eri entzun dotzet, orduen, bueno, pues venga, pareko naz, eta bingit. Bueno, tranquile goteko be egin leike. Hori da. Ordena, faktoria, ez taldatzen. Garrantzitsua, esaten gabiltzena eta sasoi honetan, iruditzen zaidalako eta purtsu betitza egiten nun gara aurretik, agurtzane oso astoratute gabiltzela danok. Ikusten dugun guzti ez da albiste ona, barruraino sartute daku dana, tristetasun punto bat daku danok, egin behar da, geure gorputzari entzun esaten gabiltzena. Hau astu barik. Hau astu barik. Eta ganera honek ekarriko dozku bebai parrea. Hor dekoguna, lehen bebai egon garen aberbetan, ez da? Zeran dekoguna purtsu bet. Barrea kosteu itzen jagula batzuten, eta barrea ekarritea gure gorputzera, eta algara hori, ez da, bizi-bizi gauzen, algara hori sentidutie gorputzen, gero urtetan zu, igual da sofatik komunera, zoa, signora, bai, emoten dutzu bizitasun punto bat. Ze desioak, plazerak hori deko, ez da, bizitasune, eta orduen hori bai, uste dela, aldarrikatzeko gauze bat, bai modu horretan, bizitasuna emoten dozkulakon, ez derrigorrezko izan behar dalakon. Aldarrikapen hori egingo dugu, esan dako, albiste hori, eta irudi horiek abia puntutzat hartuta esan dio dolako agurtzan eri, lan asko gazabiltz? Bai. Lan asko gaz. Topera, banakakoak, bikote terapiak, bebai, nahiko. Eta esan dizut, gaitxuren bat aukeratuko, eta hemen aukera ezberdinen artien, bueno, eraiki, ez da oso garrantzitsua, eraiki bebai. Bai, dana zuntxipena besta izango, eta leginduko gara gure eskutan dauena bebai eraikitzen izan. Bai,
Ara, bikote eraikuntza bardin da ze urtetan, baina, bueno, gauze bat, igual ez dugu entzun horren bestetan, bai zeharkain da berba igual gure artien kalean eta holan. Eta eraikuntza horretan dago kontratu bet, bikoteetan. Hasierako bikoteetan, zein gerora begire denpora asko emon dugu zenok. Eta kontratu hori normalien ez da oso esplizitua izaten, agerikoa, ez da? Eta normalean, badago arau batzuk, ez dugu zenak igual askotan berbarik egin, adostu, pentseu bez, bai bakotxa daroa guz, ezta? Betiku esaten dana. Gu holan konpontzen gara, bai. Gu holan konpontzen gara, hor da, holan da, bai askotan ez dugu berbarik egiten. Eta ganera, alik eta are gehiago, ez dugunez berbarik egiten gure kontratu horiei buruz, gatsa da gero aldatutie. Eta aldatu eitzen direnean konfliktuen bidez aldatuten dire. Kontratu horretan, nik askotan pentsetan dut, eraikuntza horretan, zu pentsetan badozu zeu zer gure dozula bizi nonogaz, ez hasieran, bai denporea doanien aurrerantz, gauza bada zu gure dozuna, zuk espero dozuna bikote sistemari buruz edo hirukote sistemari buruz, segun zein dan zure sistema, beste gauza bada zer gure duten nik zu gandik eta zuk ni gandik, eta bebai sistema honen gandik. Orduen, askotan, gauze batzuetan igual parien goaz, bai igual beste batzuetan ez goazan parien, eta ganera hori maiganean ipintie, emoten dau, igual ez dabala konfiantzarik, edo nina zela emoten duena pausue, edo ipinten araube. Baina bikoteko klabi hori da, esan zune. Hemen bizepa gauzen super tope maite dute oso ondo. Bizepa gauzen bluff oso ondo. Baina, klaro, ez du nien oreka hori? Bai, eski hori da normalena. Oreka hori, bikote ezuk esan duzu moduen da, sistema bizidun bat, bi bizidunen artien egiten duguna. Orduen, ondo egoten da, lantzi minen, birpasatea kontratutxo hori. Eta kontratuen dago zain bageuze niretzat oso importantea direnak. Zelan hitz egiten dau, ez dugulako hitz egin nahi? Ez dugu entzun nahi, dakigune kontako eskune, edo ez dugu esan nahi, dakigune esan behar dugune? Kostatzen jaku, klaro, kostatzen jakule. Eta, bai, kuriosoa da, ze segurantzien, bada rifirrafe bat, eta gure artien azerralditzu bet, edo agirik aiten dutze alkarreri, horrateraten dire, ez tan atera behar be bai. Orduen, eta gero horren ostean askotan egiten dugune da, hori da gure erie manejateko konfliktue. Eta gero horren ostean, edo ez dugu berbarik egiten, zeia, lasai gauzen ez, zetako atarako dugu betiko gaie, eta gero, hor geratuko da, berbain badiko ez da bere, tratau arte ez da. Eta nik uste dut, bai egia dela biok egon behar garela prest entzuteko eta esateko, bai biok eraikitzeko asmoagaz. Eta onartuteko gure diferentzizek, ez da? Askotan, eta hori bat, eta bi kontratuak aldatu etzen direla. Hau da, askotan esaten dugu, bai horren ganera engetun berba, aspaldin dugu berba, eta ondin ikarren ez tozu egiten. Igual ez da kontratu hori sinatuta dagoelako alde bietatik, edo igual zer pasa da hor. Espada mantentzen kontratu igual da zu pentze dozulako egin da dagoela, bai igual ez dago. Orduen hori, ganeratu behar da, ez beti pelikan gauze bat ten ganera, adibidez. Bueno, interesgarria esaten gabiltzena, beste kapitulo baterako utziko dugulako kontratu hori, espadagun nondik heldu ja kontratuari, hori behiakin behar dalako, baina aurrekoen esaten zenidan, eta garrantzitsu da bai. Inbertsio bat hau, bikote baten askotan, maitasun asko dau, batzutan urte asko dau, denpora on asko, inbertsio bata lehenengoko bultzadan bertan bera usteko dana. Orduen, eraiki nahi badu, besaten gabiltzena, kontratu moduen ulertu hau, eta joan barritzen eta berbetan. Are, ez hau esango notzun. Azten garen nien, ez hasi, bai, darregunin ja denpora bat, igual bai da importatie berbaitea. A ber, inoiz, espado aurrera, zelan jakingo dugu, zure ustez, edo zelan gureko zeunke egitea hau, edo ze baliabide dauzen, edo umeak badeko guz, ez badeko guz, gauze pillo ondo gago zenean. Eta nik uste dut hori, adibidez, ondo gago zenien, askotan ez dugu ekartzen gogora, hau da,
hau inoiz txarto badoa, saiakera bat emongo dutzegu, zelan egingo dugu, eta hori, igual batzutan be, idatzita itxi, itxitzen duzu hor, eta repente 8. urtean, txarto gabiz, txarto atarten duzu kutsatik, gure asmoa zein zan, eta jente askori eitzen dutzu. Ai, egia da, bueno, igual saiatuko gara, beste erabaten hau egiteko. Eguneko titularra eman diazu agurtzan, eta eguneko idei emostazu. Itzegin ondo gauzenien. Zer garrantzitsua hori. Bai, oso importante. Esan diazuna, txarto eta sarre aldian, gauzak apurtuteko eta min egiteko tentazio egoten dalako. Itzegin ondo gauzenien, eta itzegin txarto gauzenien zuketan nik zer ingu? Hori da. Ondo. Nik uste dut hori oso importantea dela. Aholku zoragarri horrekin amaituko dugu. Programa gurtzane plazer batzu ikustie betiko moduen. Etxeko guzti arratsalde honetan, eskerrik asko horregoti garren, eta bihar gatoz bueltan. Agur.